amairu egun eskaz esan du, baina amairu egun luzeak dira kanpainan ez indagizuet. Eta buelta eman baldin badegu, zuek argazkian ateratzeko zen ez pentsa, ipurria eta bizkarra eman nahi izan dizuegunik. Esker, eta ez da hau hemen esan da esaldi huts bat. Herri honek, zuek, bide demokratiko bat landu duzue, garatu duzue eta urratu duzue. Ahaldundu egin zarete. Eredu izan zarete beste herri batzuekin batera, eskubidearen, erabakitzeko eskubidearen aldeko ariketa demokratikoa eginez. Erakutsi diguzue ariketa hori egiten. Elkartu egin zarete, eztabaidatu, sentsibilitate ezberdinak batu eta bozkatu egin duzue. Ba, mila esker. Mila esker bidean nola egiten den edo nola egin daiteken erakusteagatik. Mila esker benetan eta biba zuek, oso garrantzitsua delako zuek egin duzuen bide hori. Hemen eta orain bide hori jorratzearen alde bozkatzen baldin badugu, posible da herrialde hau beste leku batetara eramatea. Azkeneko CISEN-en inkestak esaten du, Euskal Autonomia Erkidegoko herritarren 28,4% gaudela independentziaren alde. Eta zin seguru nago, askoz ere gehiago gaudela. Eta erakutsi egingo dugula irailaren 25ean, independentziaren alde gaudela. Eta emango ditugula urratsak hori lortu arte. Hemen pentsatzen dut euskaldunak izango zaretela danok, pero si hay alguno que todavía está aprendiendo euskera y a lo mejor no me entiende del todo, que siga animado a aprender, porque al final del camino va a encontrar un mundo maravilloso y una cultura maravillosa y una lengua maravillosa. Y hoy, a lo largo de mi intervención, haré unas breves intervenciones en castellano también para que me podáis entender. Kanpainako lehen egun hauetan ikusten ari gara nola etortzen ari diren gurera Espainiako estatuko ordezkari politikoak. Ez dakit jakingo ote duten Azpeitia mapan jartzen, baina tira Loiola dagolako agian. Bestela Pasaian egon itzan lengoan eta gauza bere esanien jakingo aldute Pasaia edo Euskal Herriko hainbat eta hainbat herri mapan jartzen. Eta ona datoz lezioak eman nahian. Lezioak nortzuk eta beraiek beren erabakierkin herritarrak pobreziara eta prekaritatera eramaten ari diren. Lezioak nortzuk eta beraiek oraindik beraien herrialdean gobernurik osatu ezin da dabiltzan honetan oporretara joan direnean, senderismoa egitera edo ondartzara edo ez dakit nora, eta bitartean gazte asko egon dira lan prekarioak egiten, ordu asko sartzen, gutxi irabazten, eta jende asko egon da langabezian lanik egin gabe beraiek oporretara joan diren bitartean. Guri ze lezio eman behar digute Espainiatik ona datozen agintari politikoek. Ze lezio eman behar digute guri, esaidazue mesedez, ze lezio eman behar diguten. Argi dago, herritarren ongizatea baino gehiago, kalkulu elektoralean pentsatzen dutela. Eta herri honetan badakigu gauzak nola egin behar diren, inolako leziorik eman gabe. Beraiek inposatutako murrizketa sozialik gabe, eta beraiek inposatutako murrizketa ekonomikorik gabe, badakigulako beste herri mota bat eraikitzen. Herri honetan erakutsi dugu eremu politikoa eta soziala elkarlanean arituta, badakigula bestelako hezkuntza, industria, enpresa edo osasun ereduak abian jartzen. Edozein kasutan, hobetu behar ditugun ereduak eta horretarako hainbat eta hainbat proposamen badauzka Euskal Herria Bilduk datozen 25erako aurkezten ditugunen artean.
Izan ere, seguro hemen bazaudetela irakasle pila bat, eta badakizue zuek nola pairatu dituzuen murrizketak, eta zuek izan zeratela hezkuntza dagoen mailan eusteko euskarri bakarrak, eta zuek bakarrik izan zaretela zuen profesionaltasunagatik hori lortu duzuenak. Eta beste horren beste esango nuke hemen egon zaitezketen medikuen inguruan edo erizainen inguruan, egia da Osakidetzak oso zerbitzu ona ematen digula, baina badakizue zer nolako murrizketak egon diran, bakoitzak zenbat gaixo hartatu behar dituzuen egunero egunero, eta zuen profesionaltasunagatik bakarrik eutxi alizan direla hoiek dauden lekuan. Eta kanpotik etorretako imposizioei gainera Euskal Herrian algenuen tamainan ez diegu aurre egin, eta guk horri aurre egin behar diogu guztiok hobeto bizitzeko. Eta hori da guk hemen gaur erakutsi nahi dugun konpromisoa. Beraz, Madrildik lezioak ematera datozen hoiei inposizioak eta erabaki okerrak gainditzeko unea iritsi dela esan behar diegu. Herri hau beste leku batera eramango duten herri akordioak garatzen hasteko unea iritsi dela. Hobeto bizitzeko, guztiok hobeto bizitzeko. Herri hau eta Euskal Herritarrak merezi duten leku berri eta ilusionagarrietara eramateko. Horixe da ematen dizuegun hitza. Quienes vienen a este país, quienes vienen a este país con la pretensión de aleccionarnos, ya deberían de tener aprendida una cosa. Ha llegado la hora de que en este país avancemos. Ha llegado la hora de que este país desarrolle la inmensa capacidad que tienen sus ciudadanos y ciudadanas para situarnos entre los países más desarrollados de Europa y los países más desarrollados del mundo. Hori esta gezurra, gaitasuna daukagu. Ha llegado el momento de superar las imposiciones y las decisiones erróneas de quienes vienen de Madrid a aleccionarnos. Ha llegado la hora de fraguar los acuerdos de país que trasladarán a este pueblo a un nuevo estadio para que todos y todas podamos vivir mejor. Y para que todos y todas podamos vivir mejor, también tenemos que avanzar en materia de pacificación. Herri honek oso ongi daki zer den sufrimentu hori, oso ongi. Memoria gorde, biktima guztiei zor zaien errekonozimendua eskaini, eta herri hau aurrera begira jarri behar dugu. Egia, justizia eta erreparaziorako orube bat lortu behar dugu zauriak ongi sendatzeko. Ongi sendatzen ez diren zauriak zabaldu egiten direlako, eta zornea botatzen dutelako. Eta historia oso egoskorra da horretan. Atzoko notizia da, atzoko albistea, sagardia familiarena, familia bereko ama, haurdun zegoena eta zazpi seme alabak legarreako zulotik ateratzen hasi dira arantzadiko kideak. 80 urte egia zertan izan zen jakiten hasi ahal izateko. Historia egoskorra da eta zauriak ongi izten ezpalin baditu, zauriak ireki egingo dira eta noizbait zornea botako dute. Guztion memoria. Sekulako beroa egiten du. Esaten dizuen guztion memoria eta guztionzako erreparazioa nahi dugula. Guztiona, guztiona, biktima guztiona. Eta ez dituko ahaztuko gatazka honetan izandako biktima bat bakarra ere, baina ez ditugu ahaztuko 80 urte dela izandako altxamendu fasistako biktimak oraindik ere, esan bezala, beraien familiartekoen ezurren bila dabiltzanak eta martxoaren 3ko biktimak eta Argentinaraino joan behar izan duten frankismoko biktimak eta herri honetan torturatuak izan diren milaka eta milaka gizon emakumeek jasan dutena, hori ere ez dugu ahaztuko. Ez dugulako nahikoa ahotsa altxa. Sarri askotan hori ikusi dugunean, manual bat zegoela esaten zigutelako. Oso gutxik altxadugu ahotsa herri honetan gure herritarrak torturatu dituzenean. Eta ahotsa altxatu behar da haiek zuzenbide estatuaren babesean torturatu dituzelako behin eta berriz eta milaka pertsona izan direlako. Eta ez ditut presoak aipatu gabe utzi nahi inolaz ere. Preso gaixoen eskubide urraketak aipatu nahi nituzke lehenengo eta behin.
egoera lazgarrian daude, benetako arrisku egoeran, etxeratu egin behar ditugu, presoak Euskal Herriratu egin behar ditugu, preso guztiak Euskal Herriratzeko orube bat egiteko gai izan behar dugu, laister etxean egon daitezen, familiartekoak batetik bestera ibili ez daitezen, aur txikiek asteburu oro milaka kilometro egin ez ditzaten, familiarteko zaharrenek sufrimentu hori garatu ez dezaten, eta atzo esan nuen bezala gainera, 40 minutuko bisita baterako, eta beti zikina dagoen kristal bat tartean dagoelarik. Eta hau guztia guk egin behar dugu. Guk egin behar dugu. Eta hau ez da broma bat. Sarritan pentsatu izan dugu, zergatik ezote duen Mariano Rajoyk urratsa emango tagian urrats baten bidez, zergatik ez duen emango badakigu. Margallo ministroak argitu digu. Margallo ministroak esan duelako, atentatu baten ondorioak gainditu daitezkela, baina Espainiaren banaketa ezin daitekela gainditu. Arrazoiak guri pilatzen ari zaizkigu, baina bakea, bakerik ez dute nahi, eta bestela, ea nola ulertu genitzaken hitz horiek. Espainiak ez du Euskal Herrian bakerik nahi. Esan bezala, eta inolako zalantzarik geratu ez dedin, guk egia, justizia eta erreparazioa nahi dugu guztientzat, sufritu duten guztientzat. Eta akordio zabalak eskaintzen dizkiogu herri honi, eta herri honi esaten dugunean, eskaintzen dizkiegu alderdi politikoei, sindikatuei, eragile sozialdei, herrietan taldetan ari zareten lagunei guztioi eskaintzen dizkiezuegu akordio zabalak. Euskal Herria Bilduk hori erakutsi du, Miren Larrionek, Arabako gure zerrendaburuak, Gasteizen bigarren tokia lortu eta Euskal Alderdi Jeltzaleari alkatetza eman zion. Zergatik egin zuen? Ba egin zuen herri honen oberako, bestela Maroto alkatea izango zelako. Beraz, eskuz zabaltasuna handiz, eta ez pare bat botoren truke asko dabiltzan bezala, akordio bat egin zuen, eta Euskal Alderdi Jeltzalearen esku utzi zuen Gasteizko alkatetza. Eta Euskal Herria Bilduk Nafarroan ezeren truke aldaketaren gobernua baliatu zuen eta bultzatu zuen. Eta Euskal Alderdi Jeltzalearekin adostu dugu udalegea Eusko Legebiltzarrean. Eta Alderdi Sozialistarekin adostu dugu etxebizitzalegea eta UPyD-rekin adostu dugu etxebizitzalea legea Eusko Legebiltzarrean. Beraz, Euskal Herria Bilduk zerbait erakutsi baldin badu, eta horrentxe ikusten ditut hemen diputazioen lanean aritu diran lagunak ere, Alderdi Sozialistarekin akordatu izan dituzen, eta hain mesedegarriak izan diren fiskal alorreko hainbat eta hainbat onura. Gero ez dakigu zergatik egin zuen atzera Alderdi Sozialistak, edo bai. Esan dizuet orain akordioak egiteko borondate tinkoa daukagula eta demostratu dugula hau, eta akordioak egin nahi ditugu herri kulto bat, herri jakintsu bat, ikertzailea, industria politika eraberritu eta indartsu bat izango duena, langabezian behera egiteko gai izango dena. Gu esaten ari gera egikaritzeko modukoa iruditzen zaigula 60.000 lanpostu sortzea, 40.000 arlo publikoan eta 20.000 arlo pribatuan. Horrek langabezia 7%-aren bueltan utziko luke. Hori egikaritu daiteken zerbait dela, egingarria iruditzen zaigu. Eta egin nahi dugu herri euskaldun bat. Herri euskaldun bat, hizkuntzaren aldetik ere bigarren mailako herritarrak izan ez gaitezen. Eta bagara, hauteskunde kanpaina guztietan entzuten diogu, eta batez ere entzuten diogu Alderdi Sozialistari esanaz, batzuk diskriminatuta sentitzen direla. Eta gu nola sentitzen gara, zuek nola sentitzen zarete. Ni egunero sentitzen naiz, hemen edoan diskriminatuta. Boto pare baten truke egingo dute. Eta Eskerra Republikanako Rufian diputatuak Rajoyri egin zion galderen ildotik, nik esango nioke Mendia Andreari, nola bi hizkuntza hitz egiten dituen emakume batek, hau da bilingue batek, egin dezaken monolinguismoaren aldeko aldarrikapena. Esango nuke monolinguismoaren aldeko apologia. Nola egin dezaken hori pare bat botoren truke.
nola ez duen jendea konbentzitzen, laguntzen, sustatzen, animoak ematen, eta esaten, nik askotan egun hauetan esaten duan bezala, animatzeko euskerak irikoko dizkielako, euskeraz ez dakitenei kultura, hizkuntza eta mundua ikusteko era berri bat. Ba, boto pare baten truke, ze gero eta gutxiago dira gainera, diskurs hori sinisten dutenak. Euskal Herri euskalduna behar dugu, Euskal Herri feminista behar dugu, feminismoa gure politikaren zentruan kokatu behar dugu, ez da posible aurtengo udaran ikusten ari garena, ez da posible. Gaur goizean ezagutu dugu, Galdakaon azkena violentzia matxista jasan duen emakumearena, eta ez da posible. Baina ez da posible emakumeok egunero gure eremuetan sufritzen dugun ezberdintasuna. Hori errotik aldatu behar dugu, baldin eta gure herriari demokratiko izena jarriko baldin badiogu. Feminismoa gure politikaren erdigunean jarri behar dugu. Justizia sozialean oinarritu behar dugu gure jarduna. Justizia sozialik gabe ere ezin dezaiokegulako demokratiko deitu gure herriari. Eta lasai, baina inolako pausarik gabe, beste erreminta batzuk izateko bideak urratzen hasi behar dugu. Akordio zabalak eginez, sentsibilitate ezberdinak batuz, baina beste erreminta batzuk behar ditugu. Guk ez dugu sinisten aurrez aurre estatu demokratiko bat daukagunik eta adibidez Eskoziako eredua gauzatu genezakeenik. Entzun ditugu ministroek esandakoak. Entzun dugu zer esan zuen justizia ministroak ondoren bere erabaki politikoaren kronika anuntziatu gizara auzitegi konstituzionalak tramitera ere ez onartzeko Arnaldo Otegiren errekurtsoa. Berak bota zuen aidetik herrialde demokratiko bat alakotzat egiten duen botere banaketa. Behin egiten baldin bada, orengoan Arnaldo Otegiren gatik izan daiteke, beste edonoren gatik izan daiteke. Eta egiten ari dira, Gasteizko legebiltzarrak era soberanoan onartzen dituen legeak auzitegi konstituzional horretan daudelako. Esan dizu eta zeran, zuek sekulako bidea erakutsi diguzue, sekulako bidea, eta horregatik eskerrak eman nahi dizkizuet. Biba zuek!